Bueno, aste hau eklipsearen astea izan da, gehien bat. Astelehenean, datorren abuztuaren 12an izango den eklipsea behatzeko Eusko Jaurlaritzak sortu duen egitaraua aurkeztu genuen Araban, Gasteizen. Arrazoi batengatik Araban izango dalako segurezki hoberen ikusiko den lurraldea gure artean. Aurkezpen horretan azaldu nuen programa edo egitarau hau gure sailak, Zientzia Unibertsitate eta Berrikuntza sailak lideratzen duena, baina horrez gain, segurtasun saila ere inplikatua egongo da, eurei dagokielako behatzeko toki egokiak topatzea, eta gero eguna hurbiltzen denean trafikoari dagozkion kontuak antolatzea, eta osasun sailarekin ere bai, betaurreko bereziak erabili behar direlako, kalitatezko betaurrekoak guzkiari begiratzeko, ez? Bestela kalte larriak sor daitezkelako retinetan, begietan. Eta aurkeztu genuen hori, eta azaldu genuen hau guztia, eta horrez gain, azaldu genuen webgune bat zabaldu dugula, eclipsea.euskadi.eus da webgune, eta bertan informazio, beharrezkoa den informazio uste dugu guztia emango dugula, batetik informazio zientifikoa da gertaeraren izaerari dagokiona eta baita praktikoa. Antolatu dugun egitarauaren baitan, bada ekimen berezi bat, erakusketa bat sortu dugula, Jakindari Aliantzarekin batera, herri desberdinetatik, guztira 13 herritatik erakusketa ibiltaria egiteko. Zarautzen hasi gara eta hain zuzen ere Zarautzen asteazken goizean aurkeztu genuen erakusketa hau.